Nik uste oso ondo erakutsi duzuela, hirurok, Lolak eta Sofiak bereziki urgentzia dagoela, eta Rosak ere modu orokorrago batean, urgentzia dagoela legea aplikatzen hasteko, eta zentzu horretan, esatea EH Bildutik gure ahalegin guztiak egingo ditugula hori hala izan dadin. Lehen esan dut, arriskuetako bat dala, orain Jaurlaritzak erabakitzea konstituzio epaitegira eramatea lege hau, egia esan, erabaki hori koherentea litzateke edabidetan, eta ez bakarrik edabidetan, legebiltzarrean ere eman dituzten iritzi batzuen arabera, baina uste dugu beste aukera bat dagoela eta baita ere horren inguruan galdetu nahi nizueke. Ea zuen iritzia horren inguruan, ze beste aukera bat da, ez eramatea konstituzio epaitegira, baina ustea nolabaiteko limbo batean, edo kongeladorean, izozkailuan legea aplikatu gabe, Uste dut hori, aukera hori ere badagoela, eta galdetu nahi nizuen zuen iritzia horren inguruan, ze egia esan, 2015ko etxebizitza legean ere, Jaurlaritzaren postura nahiko kontrakoa izan zen, eta, lortu dute halako soluzio bat, legea aprobatu zen, baina gero zenbait puntu, eta puntu gatazkatsuenak, eta esate baterako etxebizitza eskubide subjektiboa, pasa dira ja 8 urte, eta oraindik ez dago hori garatzeko dekretua, Aurten berriz ere agindu zaigu udarako egongo dela, baina ja ekainaren 26an gaude, eta oraindik ez dago dekretu hori, etxebizitza eskubide subjektiboa garatzekoa, Eta horrek esan nahi du, Jaurlaritzak jarraitzen duela kalkulatzen etxebizitza eskubide subjektiboa aitortua izateko 2015an kalkulatu ziren zifra berdinak, Oraintxe bertan persona batek EAen ezin ditu kobratu urtean 9.000 euro baino gehiago etxebizitza eskubide subjektiboa aitortua izateko, eta beraz pobrezia absolutuan bizi behar da horretarako. Eta gure beldurra da, eta hori da galdetzen dizuguna, ea zuek horrekin ados zaudeten, halako zerbait gertatu gote daitekeen Madrilgo etxebizitza legearekin, lege horrek badauzka zenbait artikulu aplikatu behar direnak bai ala bai, baina gero badaude beste zenbait artikulu, eta esate baterako alokairuen prezioak kontrolatzeko artikuluak dira, borondatezkoak direla, eta pixkat autonomia erkidegoen borondatearen arabera aplikatuko direnak, area tensionatuak izendatzeko, erreferentziazko prezio indizen sistemak martxan jartzeko, eta beraz hori litzateke gure galdera, ea uste duzuen Jaurlaritzak jo dezakeen, gutxienez gaur egun dagoen Jaurlaritzak jo dezakeen halako ez aplikazio baterantz, eskerrak ematea hiruroi ona etortzeagatik, eta animoak ematea zuen borroka, etxebizitza duinen aldeko zuen borrokari. Eskerrik asko.